Ni oso religiosa nintzen. Edukazioz eta momentu hartan lanian ebien Karitasen. Hango sekretarien nintzen eta sozialki premia pilo bat ikusten ditun. Horrez apartez, ni neu personalki nintzen baita ere mendizalea. Eta deportibokoan nintzen, eta deportiboan zegoen oso giro abertzalea. Osea, alde batetik neuken injustizia, ikusteko posibilitatea injustizia soziala, eta baita ere herri bezala bizi gendune injustizia. Eta beti komentatzen nuen, ari ginela praka berriak berzun soziedade bati petatxoak ipintzen. Alde batetik, bestetik, eta beste zehose behar gendula. Hori, ni garbi neuken. Ez nintzen ume bat, ja 30 urte ondo betetan ditun, eta ezaunen artean Mario Naindia zegoen. Eta baten galdetu zidan, ja nahi nun etako norbait etxian hartzie premina zeolako, etxe premina. Ni bakarri bizi nintzen, eta ez nun dudarik egin, zan nion baietz. Ikusten nun, eta base bilela zehose soluzionatu nahian, zehozen bila bintzet. Eta zan nun baietz. Ni militante bezala ez, baina kolaborazio, bai, eukiko zutela neria. Justizia sozialen aldetik, Karitas bezalako eskolarik ez dago. Niretzako bintzet eskola itzela izan zen. Zertiken alde batetik zeuren dirudunak diru emate zutena. Eta, klaro, horrekin ere euron injustiziak nolabait disimula euron burua barkatu behintzet. Ite zuten, eta bestetik behartzuak. Behartzuak premina zuten danetik. Hazi kulturatik, premina ekonomikoa zen bat. Baina kulturala itzela zen. Ignorantzia itzela. Eta batetik ez egon Espainiatik etorriko langileak eta lanipe gelditakoak, baina baita ere eskolerri mailan zeuren personak ez zutena lanik eta problema zutenak. Eta, klaro, soziedade oso injusto ikusten unik. Oso injusto. Alde batetik ezautzen nun aberatzen giroa, eta bestetik pobrena, eta rebelau egiten nintzen. Injustizia horren aurrean rebelau egiten nintzen. Nire relazioa ez da beste puntukua, baizik gertatu zana izan zen, Itxabitze Barrieta jauzi zala. Eta jauzi, aurra hilintzan. Eta arek zeuken zer esateko posibilitaterik, baina berarekin zijoana bai, zarrasketa. Eta ni bazpadare izkuta hori nintzen. Zertik ere bisekin neuken relazio ondisa. Eta hori izkutatu nintzen, ikusi arte, zarrasketa zehoz esatezun, ala ez, eta bueno, gerora egon nintzen zarrasketakin. Itxik ere, etzula esan nitaz.
Baina, ja ordueko niko probatuta neuken, zatik ziren etorri nere bila eta ezebez, eta ni buelta unitzen. Eiberrera, zatik aldein den egon, esaten oso nekatuta negola, gaixorik, eta deskansatzien nahi nula, estresa neukela. Gerora jakin nuen Pedro baten atzetik zebiltzela, baina Pedro nintzen, baina emakumia. Eta tarda izuten nire lokalizatzen. Sumario nola zabaldu zuten, ez dakiu. Zertik zarazketak ez baldimazun ezer esan, beste norbaitek esango zun. Zehose, nik ez ez behin ere jakin, nire izena nora urten zun. Zertik jende asko zautzen nun, eta erozein zenek esan. Eta Sumario jerozkuan nire izena agertzie, ez da arditzekua, jende asko zautzen nulako. Eta erozein naiz de komentau ez gero, erozeinek bota likezun nire izena. Asuntua da, Sumarion agertzen itzela. Eta hori, eta ni askotan esaten nun, bueno, ni neu ez naute harrapatuko, 5 minutu baldi baditut. Eta, bueno, eukin itun 5 minutu horiek eta aldein egin nun, baina nire bila etorri ziren. Ni lanera jo nintzen, oin esan dezaket orduan lanera jo nintzen, eta baina beti alerta, ezta? Ez nintzen urtetzen bentanilara lehen bezala, beti barruan egoten nintzen, eta abisau zitaten. Zure bila datozte, eta ni urten egin nun aldiken, eta eskuta nintzen Elizan. Elizako departamento batzuetan. Eta erretorea, ados egon, bere gana jo nintzen, desan nion hauz eta bueno, lasai, gerora esazidan zemak gezur esan zuen ni salbatzeatik. Etorri ziren bila eta orduan ja aldain beharra, besterik gabe. Bertan gelditu nintzen, eta urrungo unian gabian erten nun. Eta ja lagun bati abisautan egon, da kotxez, etorri ziren, erten nun Elizatik, sartu nintzen koltxia, eta jo nintzen punto konkreto batera, neuken nora joan, eta hain justu, etxea hartan berean, segon Jon ere bai, eta Dorronsoro ere bai. Dorronsoro ezaguna, lehendik, eta handiken jonginen Durangora. Etxe hortatik jonginen bisok, Jon da biok, jonginen beste loko batera, Durangora. Etxe baten. Jonginen, eta gero basarri batera jonginen, alkarrekin. Eta momento basarrian geundela, Joni proposatu zioten liberatzie, eta baietza eman zuen. Eta ni neu esan da neuken, ni neu esiliora jungo naiz. Ni neu ez naiz liberatuko, zatik ni neu ez nun konsideratzen liberau bezala lanik ikuiko nunik. Eta nire eginkizuna beteta zegolaia, eta ni esiliora jungo nitzela. Handiken nintzen gero lagun baten etxera, eta handiken momentu hartan zegoen ez da detekzion. Eta Gipuzkoa oso arriskugarria zen, jo nintzen Bizkaira. Lagun baten etxera, eta gero handiken goizoko postetan ertenun, Nafarrora, eta Nafarrotik pasau nun ja frontera beste kaldera.
Neuken nora joan, beste kaldean, eta gaina basarri hartan, portura usan baila ere, beste mutil batek bertarra etorri zala, ara, eta erek ere erabakia zeuken exiliora joatie, eta orduan bisok, ginen lagun horren gana, eta frontera pasau bisok, eta hori. Egin genduna zen, launen artean etxe bat hartu. Genduken dirutsuakin depositxo bat ipini gendun, eta han hartze gendun eskolerritik zetorren jendia. Launtasuna eta horretan. Baina puramente humanitario. Politikaz ez ginen sartzen. Bueno, neu konsultatu nun. Ia Bandrez segon momentu hartan daiko kandeleron, eta laun baten bidez galdetu nion, ia nire kasuan merezizun exilioan jarraitzie, etortzie prozesora. Zuk ikusi, baina eta mazai urtetik ezea libratzen. Eta hainbeste eta bai, sigur. Osea que ni eukin un relazioa hori zentzan. Entera honitzen ezin nintzela presentatu eta punto. Osea que ez da rarua dere izena desagertzia. Ni aldein nun eta punto. Osea, prozesokin ze ikusirik ez teteuki horregetik aldein nulako. Prozesoari buruz, nire ustez eskertu berteguna da hori. Munduan ezaguna bihurtu ginela. Eta Parisen bertan askok eta askok ez zekiten eskolariari buruz gauza hundirik. Eta baita ere Frantziko partian bazegoela Euskal Herripusketa bat. Eta horri esker, prozesuari esker, ezaguna bihurtu zara Euskal Herria. Hori zordio behintzat, prozesuari. Parisen egunero manifestatu ginen, eta ja eriotza zigorrak agertu zirerian, inkluso eukigen duen manifa bat gau guztikoa. Eta hori manifestazioak bai, baina ni ostintzian ez nun bilerarik euki, eta pare bat aldiz agertu nintzen bilera batzuetara. Baina ni neu ez nun militatu. Gazte, nauzi, danetik, eta batez ere tapatzen zenduna zen oso zure aldeko giroa. Frankon batez ere antifrankismo haundisa egon zen momentu hartan. Eta Frankon kontra garbi. Eta jendia ez nazionalista izateatik, baina baita ere ulertzezun gure problema. Baina batez ere antifrankista zalako movimentua apoiatzezun jendia. Relazio izen zen, ni sekula Parisen askotan egon nintzen manifestazioetan, baina sekula ez nun ikusi alako manifestazioak. Lemon izan den zalan ere periodikoa, eta binetak ekartze zituen. Eta ekarrizun bineta bat oso adierazgarria. Segon Franco oian, bera erdi hilda, gaixorik eta erdi hilda, eta kadalzotik sokia heltzen eta botatzen da bat hiltzen. Osea que horrekin zabaltze zuten komentarioak Franco gaixori zegoela eta aldatak guztiz ere hiltzen jarraitzezula.
Eta, bueno, kritika itzelak. Antifrankismo zabaldu zan, lehen importantia baldimazan, zatik Euskal Herria ez zuten ezagutzen, baina Franco bai. Lehen antifrankismo baldimaz egon, orduan askoz gogorro izen zan. Bueno, erbeste ari buruz, oso gogorra izen zan, niretzako personalki lagun batek esate zidan, bertako laguna, Parisen. Eske zu etorri zinen, frantzesari buruz, ez a zero baizik, bajo zero. Ni inglesa ikasten nibili nintzen, baina frantzesa ez nekin ezerrez. Ez dakazu hizkuntzaren konozimientorik. Ez dakazu ez lanik, ez etxe bat. Ez dakazu ezerrez. Eta orduan oso desamparoan zaude. Bueno, Parisen ere eukin nun etxe bat, claro, akogidako etxe bat, baina aurre ezan betirako ikasi bernun ere kontura bizizaten. Eta papeleo ere bernun, ez neuken identidadeko karneta besterik, eta zein behar nun, da, bueno, esan zireten, leixaolaren jo zaite. Eta hori nun. Euskal Gobiernura jo nintzen, da esan nion, ze situazio neuken, eta esan nion inkluso berdet, etxe bat, zeo zen. Eta esan zidan, neskame izateko presaude, ero zer gauza, esan nion. Zatik, neskame izan da, etxe bat eukiko dut. Apa, betxu, etxe hau zuna, arkitekto bada, oso majoa, eta behar dute, nire soldatat, zetken nik jarraitu nun sistema berdinekin, nire soldata zenun Parisko genduken etxe hortan, lauren artean hartakoa. Eta mantentzen gendun etxia, jendia akogitzeko. Baina ni biletean, neuken nun jan, nun loei, eta nun bizi. Baina oso deprimente izen zan eretzako. Oso gogorra, oso gogorra. Bizimodu aldatu zan pixket, gerora Parisera joan nintzen nian ja lanera, baina, hola, ezatie gauzak, ematen du, errebera baten pare joan zirela gauzak, baina ez oso zaila da. Oso geizki, eta inkluso eguneko kinun goze pasau nula. Eta esaten nula, betxu, karzelan egon manitz, bintzet, ze janekuiko nun. Eta nun loin debalde. Eta nahon situazioa oso eskazata. Karzelan egotia baino eskaso. Benetan, pentsatzen nun. Gero razian zen dozu, eta bueno, libertatia importantia dela, eta dara reflexio guztiak egiten dozu, baina oso gogorra izan zen. Ni goratzen naiz, jon hori, lagunek esaten zioten urte bete hartan, konbentoko urte bete hartan, higezein berzula, konkordato apurtzeko arriskua zegoela, eta akaso karzelara joan beharako zula esan nion. Ion, ondo pentsago gauzak, zatiken, exilio oso gogorra da, Ni, esaten nion hori ez izuen, Ez baldimat zaude sigur, zure bila datoztela. Nire esperientzia izen zan, oso gogorra, exiliokoa. Oso. Eta, bueno, erbestetik datozten refugiau horiekin, bueno, goratzen naiz, pillo bat. Osea, ze kontuzinotan datozten. Eta batzu gaina, gu euku gendun nor pasau frontera. Norekin pasau. Osea, bidea ja seinalatuta eta dara, nundi joan berdinen.
Baina beste hauek itsasoan hiltzen dira. Beste asunto bada. Osea, ez dugu ezer rekonpondu. Benetan, soziedadia dakau ustelduta. Orduaz segon ilusioa borrokotzeko eta soziedade aldatzeko eta ilusio indarraura akaso ez dago gaur egunean. Baina gauza asko lortu dira. Eta desprestigiatzea nahi duen jendiak esaten du inutila izen zala, baina ni neu baloratzen dut bere lana intzula, jendia esnatu intzala, pentsau erazi intzula, eta soziedade obio bat dakagula, lehen ez gendukena. Borrokarako ilusio gaztea ora, akaso ez, ni akaso nauzizo naizelako ere, baina ez dut ikusten orduko ilusio ora aldatuko dugu soziedadia. Revoluzio bat einko dugu, hori ez dago gaur egunean. Baina ez dakagula lehengo soziedadia ere bai. Gaur egunean euskara ez dakar lehengo represioa ora. Ekonomia aldetik hobeto, ez ondo baina hobeto, injustiziak jarraitzen dute. Baina ez lehengo virulentziakin. Bai, prozeso berak ez du lortu hori. Baina etak lortu zon. Ni igarbi dakatori. Etaren lana itzele izan zala. Herria esnatu intzala eta borrokatu intzula. Revoluzioa etzan egin. Ez tegu egin. Hor dago, eitxeko, pendiente. Militantiak bezain importantiak inguruan zebilen jendia. Ni barne. Etxe bat neuken eta euron disposizionora pinginun. Eta ni neuk berri izan nunin. Norabai izkutaun ere burua, eukinun beste lau etxe. Eta nolabait rekonozitu berdala eta ez dala izan bera eta bere militantzia bakarrik. Baizik, herriaren apoioa izan zala hor, primordiala. Herriaren apoioakin lortu zula eta bere ekintzak eta bere lanak aurrera matie. Zeukelako apoioa. Eta hori nolabait konstantzia lagatzia. Nahi nuke, oseke, eta ez da bakarrik eta bere militantzia, baizik herriaren arrope hori. Eta jasoz duen kritikak eta hildeko atiken da hori dana, hori beste eta eren beste parte bada. Ni itzein leiket nire zozoiko etari buruz. Eta ze ideal da ze inder da ze ilusio soziedade aldatzeko. Gendeuken danok. Justizia soziala berdi jarra izen du. Aberatzak geruta aberatzo dira, eta pobria geruta pobria. Hor ez da ezerre zuzendu. Ez da ezerre konpondu. Ez teu lortu justizia hori. Ez teu lortu. Emoziona hoiten eiz. Momento baten pentsa gendun lortuko gendula. Hor dago, injustizia soziala hor dago. Eta gaina ez dut ikusten modurik konpontzeko. Momentu honetan,
Ez dit ikusten. Zaten revoluzio bat, ez da oinderrik, revoluzio bat aurrera eramateko. Eta aberatzak ez du lako bere aberaztasuna. Ez du zendituko eta ez du esango, bai, 50 ematen diot beste bati eta ni ondo biziko naiz. Ez da hori eiteko kapasa. Eta gu ez gara kapasa hori kentzeko. Osea, injustizia hor jarraitzen du.